Nolabaiten momentu larrietan gertatzen ari dena berbalizatzea, ekintzetan jartzeak eta bat, nik uste denoi laguntzen digula, ez? Eta nolabait zedarritu ere egiten duela egoera. Eta badakizula, neurri handi batean hitzari esker badakizula zer ere mutan zabiltzen, ez? Eta orduan horrek laguntza handi ematen duela. Markatu egiten du baita ere, ez? Nik liburuan esaten ditu dena, gero horren zuzentzen ari nahi, zerak itzulpena, gaztelaniazko itzulpena eta esaten dut bai, jo, hau egizaten dizki, baina gero bain aplikatzea tokatzen zaira, gain bat eta hain bat gauza, ez? Baina gertatzena da, hitzaren bidez, baita ere hor geratzen dela idatzian norberaren jarrerak eta bat, eta nolabait baita ere markatzen duela norberaren konpromisua baita ere. Batez ere Anatole Breuerren liburu irakurri nuenean esaten zuenean gaitzaren aurrean ere bizitzaren aurrean bezala estilo bat landu behar da. Eta orduan hortaz ari ginela, zera behin bazkaltzen ari ginela eta bat, ba, emazta berri izan zena ezak animatu ninduena, bueno, baina orduan hau ez dezu. Nildak benarrak deratuko, orduan esaten ari zarenaren zakara bera hori porrot baten historia litzateke. Ez arzbibendi bat ez? Bai, hori da. Eta orduan bintzat arzbibendi horren lekukotza bat edo zerak ematearen historia. Eta bueno, hori izan zen. Egia da berriro diot, egia da alako gauza batekin da zabiltzenean eta alako paperrezta batean zabiltzenean alako gai batekin beti dagoela aukera hori eta idazle izan da ez duela idazlea galtzen idazten duena egunen batean argiteratuko dala. Ez dioten nik mugarik jarri, zen edo oso natural joan dira gauzak eta jarriko nizkion beste dozen gauzetan jartzen ditudan mugabereak, ez da horretan aldatu. Mugak bai gehiago gu mugatu batetik alegia, emaztea eta bion muga horretatik, gu horretatik, gu zabalago batera joateko garaian, ze azkenean, Arantxa Urrutia Bizkaiak esaten zuen hortan, gu hortan jende asko gaude. Eta orduan hori da mugatu dudana, nolabait, eta zentratu duten historia, bilion arteko historia batean, noski daude alabak, daude zerak, baina ez dira elementu importanteak, nolabait hor mugatu nahi nuelako. Kontatu nahi nuena. Beti izan dezu, ez dezula, orain goz ez dezula poesiaren barne giltza edo topatunik, eman dizazuke biderik giltza horrekiko edo urbiltasunik? Bai, prosa poetikoa egiteko bai, hortikan bai. Eta, bueno, baditut gauza batzu buruan eta oso urbil daudenak prosa poetikotik, ez? Baina hortikan aurrera... Nik lenguan ezaten nion zerari Danele Sarrugarteri. Nik gaztetan lehen daizeo gauzak idatzen dituenak gaztelaniaz izan zidela eta poesi izan zela. Eta hor duan ez dakit horrek hor duan sentitzen nuen ere ahotsa poesian eta gero euskaraz hori zaila, kosta egiten zen ere ahotsa topatzea eta beti etortzen zaitura, eta pentsatzen dut, etortzen maldin mazaikura zerbaitekatik izango dut. Eta hor badago, ni neuk aztertu ezin dudan, baina hor badago gauza kurioso bat. Eta bi hizkuntzen arteko jardunean, batean genero hartan funtzionatu izanak, eta gero euskara pasatzen izanean genero narratiboa da gehiago zako izanak. Alare sekulestek berandu ez, ahotxe, poin hori, zaldadik, edo... Ez.